Errugbian ere euskaraz. Oinarrizko kirolean, euskararen erabilera sustatzeko kanpaina berria antolatu du Bilboko Udalak, Eusport enpresaren eta Bizkaitar kirolari naiz kirol elkarteen kolaborazioarekin. Helburuak, umeek eta gaztek kirola egiten dutenean euskaraz komunikatzea, elkar eragitea, ikastea eta ondo pasatzea dira. Horrez gain, helduak ere euskararen erabilerarekin sentsibilizatzea eta ekintzetan parte hartzea bilatzen du. Hots, kirol jarduerarekin harremana duten ekintzetan euskararen presentzia normalizatzea. Eta ekintzen artean, zuzeneko kirol emanaldiek garrantzi handia izango dute. Lehen zati hau. Hasieran egin esan da apur bat deskonzentrauta hasi die, baina gero ikusi ondo jarraitzu da biela, hasi die kontzentretan eta animotxuak hasi jakie, lehenengo ensaiotxuakin eta beti moruen animoetan hasten zare. Jolantxe da, azkenien partiduan entxego bategaz partidu barruen sartzen za, gertatu dan moduen, eta atxetik egotaz pasau aurrerantza pasatzera. Egize da menpea hernarik ekida balan ikusteot. Udalarekin, federazioekin eta kirol elkarte desberdinekin elkarlanean. Zehazki, emanaldiak saskibaloian, errugbian, eskubaloian eta futbolan burutuko dira. Taldeak hurrengoak izango direlarik. San Adrianeko eskubaloi taldea, Deustuko futbol taldea, Universitario Rugby Bilbao taldea eta Begoñazpiko saskibaloi taldea. Dagoeneko lehen zuzeneko emanaldia aprilaren 14an gauzatu zen. Elfango kiroldegian, Universitario Rugby Bilbao eta Hernani Rugby elkartearen artean jokatu zen partidan. Euskadiko errugbiko 16 urte zazpiko finalaurreko txapelketaren barne alegia. Irudietan ikus daiteken bezala, ekintzak bere helburuak bete zituen. Errugbiko kirol komunitatearen erantzuna aparta izan zelarik. Eskerrik asko ekimena aurrera ateratzeko laguntza eman diguzuen pertsona eta erakunde orori. Orain badago kompetitibitate gehiago eta asko gehiago egiten da denari. Batez ere, aldete Berai bakite zer dagoen jokuan, finala bat da jokuan, eta nire ustez urduritasun puntu hori nabaritzen dago zelaian, baina nire ustez nahi gondo konportatu dira. Bueno. La buena da resistencia, está partiendo los usos de América. La buena partiendo al centro europeo.